Grabatzen ari garenean arratsaldeko 7 eta 29 minutu diren honetan, Jakak eta Martijak Larrazabal eta Zabaletaren aurkan Bastidan jokatu duten Masters CaixaBank txapelketako 3. jardunaldiko 2. partidaren analisia egingo dugu. Gogoratuko dugu alde batetik Jakak eta Martijak galdu egin zutela aurreko jardunaldian Laudion Peña eta Rezustaren aurka, aldiz Larrazabali eta Zabaletari ere galtzea egokitu zitzaien, kasu honetan Oiartzunen Altuna 3. eta Martijaren aurka. Jaka eta Martija punturi gabe iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, Bastidara, aldiz Larrazabal eta Zabaleta puntu batekin iritsi dira lehen jardunaldian Elordi eta Albizuren aurka erdietsi zuten puntu horrekin. Gaurko norgehiagokak gauza bat eskatzen zion Erik Jakari, eta hori zen jarrera ona izatea partida hasieratik, norgehiagoka hasieratik. Badakigu noski Erik Jakak zailtasun inoiz ez diola muzin egiten lanari, eta gaurkoan ere horrelaxe izan da, eta partidaren hasiera izan da horren islada nagusia. Partida hasieran alambrearen gainean ibili da Erik Jaka, horrelaxe esango dut, alambrearen gainean, eta 9-4 aurreratu dira gorriak. Horrez gain partidari oso testuinguru interesgarria jarri zaio, izan ere Zabaletak ez du atzean dominatu. Martija eta Zabaleta oso berdintxu ikusi ditugu atzeko kuadroetan, atzo jokatu zuten gainera elkarren aurka Zumbilan, atzo Zabaletari irabaztea egokitu zitzaion, gaurkoan ordea Martijari egokitu zaio irabaztea, eta horixe, atzean Zabaletak ez du dominatu, eta honen bestez bikote urdinak ezin izan du bere joko teorikoa praktikotasunera eraman, ezta? Euren jokoa noski Zabaletak atzean agindu, eta Larrazabalek aurrean gainera duen erraztasunarekin eta pilotari ematen dion abiadurarekin amaitzea izan ohi da, baina gaurkoan ez da horrelakorik gertatu, eta aldiz Erik Jaka oso on bat ikusi dugu hasieran. Ausartuko nintzake gainera, azken urte honetan Erik Jakari ikusi diodan partidari hasierarik onenetako bat, nabarmen, onena ez baldin bada izan, onenetako bat izan dela. Pixka bat, orain dela buruzburuko txapelketa irabazi zuen Erik Jaka hori etortzen zitzaidan burura, ezta? Erraz bukatzen zuen pilotaria, arriskatzen zuena, eta gaurkoan hori egin du, arriskatu egin du, hori egin behar zuen, berak bazekien, ze testu ingurutan jokatzen zuen, eta hori egin du. Benetan, hasiera bikaina eman dio norgehiagokari, horrez gain Martija handi bat izan du atzean, eta esan bezala Larrazabali partida asko zaildu zaio, eta horren ondorioz 9-4 aurreratu dira. Gero ordea, Larrazabalek eta Zabaletak tanto bat egin dute eta pilota aldatu dute, hor Larrazabalek tanto bat nahi gabe egin du, eta Jakari pare bat pilotaka da txapara joan zaizkio, noski beti ezin da asmatu, galdu egin du, baina gehiago egin ditu, eta partidaren une horretan Jakari 2 pilotaka da txapara joan zaizkio, alere grazia handiarekin galduak izan dira, eta horren ostean partidan ez dute eraginik izan galdutako 2 pilota horiek. Gero, 12-8 joan dira lehen da biziko etenaldira, berriz ere Erik Jakak egoki jokatzen jarraitu du, eta Larrazabal ikusi dugu pixka bat hor aurreko kuadroetan galduta. Askoz gehiago izan da Erik Jaka, gainera Erik Jakak bazekien ez, arriskatzeaz gain pilotari abiadura ere eman behar ziola, alde batetik Larrazabali ez aukerak uzteko, bazekielako noski Larrazabali aukerak utzi ezkero zenolako pilotaria den eta zenolako erraztasuna duen tantoak amaitzeko, eta bestalde batetik berriz Larrazabal deseroso sentiarazteko, hori are garrantzitsuagoa izan da. Larrazabal oraindik ere lehen mailan hasi berria den pilotaria da, oraindik ere defentsan asko kostatzen zaio pilota defenditzea, eta hori gertatu zaio gaurkoan Amurribarrari, eta Erik Jakak hori bikain baliatu du eta bikain ikusi du. Benetan Erik Jakak baino irakurketa hobea egitea gaurko partidaren inguruan oso zaila da. Gero,
partida aurrera joan denean, 18 eta 13 aurreratu dira, baina horre mehatxatu dute, Larrazabal pixka bat ere nik uste lasaitu dela, hasiera hori ez zuen espero nik uste Amurrioko aurrelariak hain jaka esplosibo bat, hain indarrak hain parekatuta egotea atzeko kuadroetan, indarrak hain berdinduta egotea, eta gero hortikan aurrera nik uste pixka bat lasaitu dela, eta tanto der batzuk ere egin ditu, baina orokorrean Jakak eta Martijak erasoan ez ezik defentsa ikeragarria erakutsi dute, Erik Jakak ere defentsa ikusgarria erakutsi du, eta partida horrela joan da. Aurrera gero 18 eta 13 aurreratu dira eta partida horrela amaitu da. 22 eta 13 Jakak azken zatian, lehen zatian egin duen hori berretxe egin du, erakustaldia eman du, Lizartzarrak erakustaldia eman du, Julen Martijak ere, eta baita ere aipagarria da Jakaren aldetik behintzat sakean egin duen nahasketa, ezta hori ere oso funtsezkoa da, batez ere Jose Javier Zabaleta bezalako atzelari baten aurka jokatzen duzunean, hau da, zuk Jose Javier Zabaleta bezalako atzelari baten aurka jokatzean, sakea asko nahasi behar duzu azkenean, Jakak tarteka labur sakatzen zuen gurutzatuta beste batzuetan luze, eta gainera luze sakatzen zuenean ezker horman sartzen zuen pilota eta hori gero eta horrek gero abaguneak sortzen zizkion aurreko kuadro horietan, eta horrez gain, lehen esan dugu, txioa idatzi dugunean, partidaren analisiaren txioa idatzi dugunean, Jakak bere abaguneak oso ongi aprobetxatu beharko zituela, oso ongi baliatu beharko zituela, eta halaxe egin du. Ez ditu espero genituen abaguneak izan, espero baino gehiago izan ditu, euren merituagatik, Martija oso ondo ibili delako, eta Jakak ere bere buruari aukerak sortu dizkiolako, baina aukera horiek egin ikeragarri batean saketikan etorri dira. Esan bezala, partida biribila jokatu dute Jakak eta Martijak, horrek Larrazabal eta Zabaleta partidan erabat galduta egotera eraman ditu, eta honen ondorioz lehen puntua erdietsi dute, eta bi bikote hauek Masters Kaixauen txapelketa honetan berdinduta geratu dira. Hauxe izan da beraz gaurkoz esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue Kirolunea kanal honetan, bitartean ondo izan, agur!